pixkanaka, pixkanaka, situazioa hobetzen ari den heinean, lehen gora bueltatzen hasi gaitezke, vale? Baina oso garrantzitsua da, ba, momentu horretan hartu ditugun neurriak, bereziki, adineko pertsonak, gaixotasuna dituzten pertsonek, ba, ondo barneratuta izatea. Eskuen garbiketa bat maiz egitea oso garrantzitsua da. Bigarrenik, ba, jendearen arteko distantzia mantentzea, saiatuz ez beste pertsona baten gainean egoten, beti distantzia bat mantentzen, eta ildo honetatik hirugarren puntua izango litzateke, ba, jende handiko tokiak, bereziki ordu espezifiko batzuetan, ba, saiestea ez egoteko jende tartean nahastuta. Koronavirusak, ba, eskatu du gure indar guztiak honen kontrolean mantentzea, eta gure indarrak, ba, momentu batean, ba, horrera bideratu behar izan ditugu. Momentu enten zorionez gauza hobetzen ari denez, ba, sigera pixkanaka, bereziki adinekoen artean eta gaixotasun ugari dituzten pazienteak beraien historiak errebisatzen, eta ikusten dugu aber ospitaleko mediku batekin edo gurekin zitaren bat programatuta duen. Eta programatu gabe dituen pertsona hauekin hasiko gara kontaktuan jartzen, berriro analitikak egiten, proba gehiago eskatzen, eta hortikan hasi gera. Hortaz aparte, ba, jende askok, nahiz eta gaixotasun asko ez izan, ba, kontroleko analitikak edo beste konsultak bazituen pendiente, eta hoiekin kontaktuan jartzen ez baldin bagara, ondo legoke, behamendikan aste batzuetara edo, ba, beraiek ere, ba, kontaktuan jartzea osasun sistemarekin, ba, berriro ere berrantolatzeko konsulta hauek. Orain arte hartu ditugun neurri hauek oso garrantzitsua da barneratuta izatea, bale? Ez da nahikoa ohitura hauek astutzea eta normaltasun batera bueltatzea. Esan dugun bezala, gaixotasunaren infekzio tasa eta zenbat pertsona infektatzen diren, ba, asko murriztu da, baina oraindik ere infekzioa bertan dago eta hau ez dugu ahaztu behar. Horregatik da garrantzitsua eskuen garbiketa eta jendearteko distantzia mantentzen saiatzea, berriro ere ez gertatzeko beste repunte bat eta kasu hauen gorakadarik ez egoteko. Bueno, ikusi da, orain arte izan dugun bizimoduarekin, mundu global batekin, ba, gaixotasun berriak beti agertzen dira eta hauen edapen bat egiteko aukera askotz handiagoa dela. Honen aurrean zer egin, orain arte hartu ditugun neurri hauek eta osasun sisteman ezarri diren protokolo ezberdinak gogoratu behar ditugu, beste berri bat gertatuko balitz, ba, ja, badakigulako gutxi gora bera zen neurrirekin hasi gaitezken. Hortaz aparte, baita ere, krisialdi honetan ikusi dena da, pertsonak bere osasuna modu aktibo batean, bere osasuna jabetuz eta honen aurrean erabakiak hartuz, ba, gaixotasunari asko berak manejatzeko aukera duela osasun sistemara jo gabe. Aprobetxatu nahi genuke okazio hau, ba, biztanleariari mezu batzuk zabaltzeko osasun zentrotikan. Alde batetikan esan nahi dugu lehen arretak eta orokorrean baitaren osasun arretak hasierako kontaktua telefonoz izaten jarratuko duela, patologia urgentea, hau da, bihotzeko min bat, arnaz estu bat edo istripu bat kenduta, ba, hasieran jendea ez dadila etorri zuzenean osasun zentrora. Saiatu dadila telefonoz dei bat hartzen, gero guk beraiekin kontaktuan jartzeko eta lehenengo konsulta hori telefonoz egiteko. Konsulta horretan ikuste baldin badegu, ba, pazientea ikusi egin behar degula, auskultatu egin behar degulako edo esploratu egin behar degulako, orduan guk jazita jarriko ditugu eta gerturatuko ditugu osasun zentrora. Bigarren, osasun zentrora etortzeko eskatzen diegun pertsona hauei, favorez eskatzen diegu, ba, orduak errespetatzea. Alde batetikan, ez daitezela etorri
ordua baino askotz lehenago eta obviamente ordua baino beranduago estare, ¿vale? Saiatzen ari gara ordu hauek mantentzea jendearen arteko distantziamendu bat egiteko eta denak batera ez etortzeko osasun zentrora. Baitare norbatek musukoak edo baldin baditu, etxetikan baldin badauzka ekartzeko eta beti osasun zentrora sartzen garenean eskua garbitzeko. Eta baita ere osasun zentroaren barruan zein kanpoan osasun zentrora sartu aurretikan bertan ere distantziak mantentzeko. Bide batez, osasun zentroko langileek goraipatu nahi dugu pazienteek izan duten jokabidea, benetan situazio gogor bat izan delako, zaila izan da denontzat honi aurre egitea, eta ikusi dugu benetan populazioaren aldetikan badagola honi aurre egiteko gogo bat, eta beraien laguntza eskertu nahi dugu izandako situazioarekin. Eskerrik asko denoi, eta denon artean lortuko dugu honekin bukatzea.